Lehen helburua lortu dute Frantziako sindikatuek jendetza kalera ateratzea gobernuak indarran jarri nahi duen erreformaren aurka. Orain beste helburu bat dute. Aurrekoa baino zailagoa erreformaren aurkako mugimendu iraunkor bat osatzea gobernua makurrarazi ahal izateko. Horretan mugimenduari segida emateko hurrengo hitzordua jarria dute. Urtarriaren 31 data horren aurretik ere izango dira protestak esaterako. Findegietako langileek greba egunak antolatu dituzte. Sindikatuen aspaldi ikusi gabeko batasunak isla izan zuen atzoko protesta egunean. Manifestazio jendetsuak izan ziren Frantziako hiri gehienetan 2 milioitik gora lagun manifestatu zirela, esan zuten sindikatuek eta kopurua bat 2,2 milioira murriztu zuen poliziak. Bata zein bestea izan, jende asko izan zela onartu zuen lan ministroak. Erreformaren bidez, erretiroa hartzeko adina 64 urtera luzatzen da Emmanuel Macron Frantziako presidentaren asmoa, baina langile gehienek hori baino gehiago egin beharko dute, pentsio osoa lortzeko 53,5 urte sari beharko direlako. Arratsaldeon guztioi, euria goitik bera ari zuen atzo goizean Baionan hotza eta haizea, hala ere 9.000 eta 10.000 pertsona artean batu ziren manifestaziora Frantziako gobernuak egin nahi duen pentsioen erreforma injustu eta bortitza gelditzeko asmoz azken urteetan ikusien mobilizaziorik jendetsuenetarikoa izan zen. Deialdia ere araberakoa izan zen. Oski Frantziako 9 sindikatu nagusiek osatu dute intersindikala, LAB eta ELB ere batu dira Baionako mobilizaziora eta ezkerreko alderdi nagusiek ere mobilizatzera deitua zuten, helburu bera aipatzen zuten guztiek, kaleko presioaren bidez gobernua atzera botatzera behartzea. Horrekin, denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan bada sege nagusi bat zenta dirua bada eta geroz eta gehiago batzuentzat eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 53 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Eta sistema kinkalarrian dela, hori ere ez da realitate bat, badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen galera karrikan, zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori gogoka. Iparraldetik hegoaldera begira ordea Espainiako gobernuak agindu zion Europako batzordari 2022 amaitu aurretik onartuko zuela bere pentsio proiektua. Epe hori betetzerik izan ez duenez, beste bat jarri dio bere buruari Jose Luis Escriba Espainiako gizarte segurantzako ministroak. Urtarria amaitu aurretik lotu nahi duen pentsioen erreforma. Aldiz erreformaren bigarren zatiak neurri murritzaileagoak ekarriko dituela salatu du behin baino gehiagotan Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Hala 1.080 euroko gutxienekoa berehala ezartzea aldarrikatu dute. Izan ere egun pentsiodun asko egoera zaurgarrian daudela ohartarazi dute Jon Fanu eta Jospo Barrutia, Bizkaiko pentsiodunak martxan plataformako kideek. Oraindikan gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarrik bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Bestadetik Araban gazten kopuruak bera egin du azken 10 urteotan, 2010 urtetik 2021 urtera bitarte, 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu lurraldeak. Izan ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean daude. 2010an Euskal Autonomia Erkidegoan 100 pertsonetatik 79 gazteak ziren, orain berriz 60. Entzun jarraian Oskar Longo gazteen Euskal Beatokiko teknikaria. Bizitxaropena luzatu egin da, eta aldi berean jaiotza tasa txikitu egin dira, ama izateko batez besteko adina ere atzeratu egin da, eta honek ekarri du Euskadi bezalako gizarte baten piramide demografikoaren nolabaiteko perbersio bat.
Lan gatazketan berriz, Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzesionarioko langileek 3 hilabete daramatzate greba mugagabean enpresako hitzarmena lortzeko negoziazioak blokeatuta daudela arrazoi. Enpresak 120 langile baino gehiago ditu 3 lantokietan banatuta eta erdiak lanuztarekin bat egin du hilabete hauetan itunaren negoziazioan ez dela ezer aurreratu nabarmendu du ELA sindikatuak, entzun jarraian Arratelkoro industria arduraduna. Diak erabaki zauen greba batera jutie. Hasikera baten, astebeteko greba deitu zuten metaleko grebarekin apur bate lotute, baina ikusitzen negoziazioek ezabela aurrera egiten, erabaki zuten greba mugagabea deitzie. Eta hemen eskatzen dien aldarrikapenak, enpresa hitzarmen bat sinatzea soldata igoerakin eta beste gauza batzukin, ze ikusten duguna da, enpresak kristonetekin egdeko zala azkenengo urtietan, naiz eta pandemian egon. Eta gai zaldatuta Espainiako Gobernuko Migrazioen Estatu idazkaritzak astelehenean jakinarazi zuen nazioarteko babeserako harrera zentro bat irekiko duela Gasteizen, Arana Klinikaren eraikin zaharrean asilo eskatzaile iheslari eta errefuxiatuentzako zentro bat izango da 350 pertsonarentzat. Egitasmoak baina ahotsak harrotu ditu eta ozendu egin dira proiektuaren aurkako ahotsak. EAJ eta Eusko Jaurlaritza ere zentro hori eraikitzaren aurka azaldu dira, bi arrazoi eman dituzte. Madrilek proposatutako harrera ereduak talka egiten duela, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio eta eragileek sustatzen duten integrazio individualarekin, eta erabakia alde bakarrez hartu duela Espainiako Gobernuak, polemika ez da oraindik baretu. Are tonuak koska bat egin du gora eta harrera zentroaren inguruan gezurretan aritza egotzi diote elkarrin EAJak eta PSEek. Aldiz Araban garela urtarriaren 12an hasi zen txotx garaia eta Arabako fruta zain eta sagardogileen elkarteak ekitaldi berezia antolatu zuen sagardo berriari ondo etorria emateko. 2023ko uzta aurreko urteko baino txikiagoa izan da lehortaren eraginez, hala ere sagarraren kalitatea nabarmendu dute. Laster gogoratuko dugu eguna Gasteizko lantaldearen eskutik. Guretzat azkenean sagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pixka bat ere zabaltzeko sagardotegiko mezua eta sagardotegiko kultura eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzea. 51 ikastetxeetako 4.700 haur baino gehiagok parte hartu dute aurtengo Donostiako haur danborradan eta 58 konpainia osatu dituzte. Izan ere denboraleak ekarritako trumoiaren barrunba baretzen hasi den honetan, Donostian danborren hotsak ordezkatu du. Euripean bada ere gogoz abestu dute Sarriegiren San Sebastianen martxan, Donostiako plaza berrian, hiriko bandera altxatzeko ekitaldian ikusi. Eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz nazioarteko gaiei helduta Fronte Polisarioak Marokoren kontrako borroka armatua areagotzea onartu du. Aldiz, buruzagia aukeratzeko Mendebaldeko Saharako askapen mugimendu nazionalak bihar arte luzatu du su-etena hautsiosteko lehen kongresua. Fronte Polisarioa 16. kongresua egiten ari da joan den ostiraletik eta atzo baiezkoa eman zioten askapen mugimendu nazionalaren buruzagia
emaitzak proposatutakoari. Marokoren kontrako borroka armatua areagotzea. Saharako mugimendu independentistaren estrategia berriaren barruan hartu zuten erabakia. Estrategia berrian bide diplomatikoak eta okupatutako lurraldeen egoera indartu nahi dituzten, baita komunikazioa ere. Alor horretan Espainiako gobernuaren jarrera aldaketa esanguratsua izan da. Pedro Sánchez gobernuburuak iaz jakinarazi baitzuen Rabaten mendebaldeko Sahararentzako autonomia plana sostengatzen dutela. Gatazka gainditzeko aukerarik serioena, errealistena eta sinesgarriena dela argilatuta. Buruzagitzari buruzko bozketa ere egin behar dute eta horretarako bihar arte kongresua luzatzea erabaki dute. Gaur hasiko dute bozketa eta bi hautagai aurkeztu dira. Brahim Gali egungo idazkari nagusia eta Batxiller Mustafa, Luali Mustafa Sayed, lider historikoaren anaia. Emaitzak beranduenez etzi goizerako espero dira. Honekin lerroburuak aipatuta heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Frantziako sindikatuek urtarriaren 31an emango diote segida atzo abiatutako protestari. Lehen mobilizazio egunean 2 milioi lagunetik gora bildu dituztela ziurtatu dute. Macronek erantzun die erreformarekin jarraituko duela. Aurreikuspenak bete dira. Manifestazio jendetsua eginte Baionan pentsio erreforma injustua erretiratzea exigitzeko. Horrekin denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan bada sege nagusi bat eta dirua bada eta gerozta gehiago batzuentzat eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 23 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Frantzia osoan 2 milioi lagun kalera atera dira Emmanuel Macron presidentaren gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka egiteko CGT sindikatuak emandako datuen arabera. Poliziak berriz kopurua 1,12 milioira murriztu du. Lehen helburua lortu dute, orain manifestazioa iraunkorra izatea nahi dute, eta urtarrilaren 31an beste grebagun bat deitu dute sindikatuek. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan ohartarazi dute sindikatuek eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinka larrian dela. Hori ere ez da errealitate bat. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Parisko kaleak bete zituzten ostegunean Elisabeth Bornele ministroak proposatutako erreformaren kontrako aldarriek. CGTren arabera 400.000 manifestari bildu ziren. Protesta oroar baketsoa izan zen, baina istilu batzuk egon ziren. Poliziak 18 lagun atxilotu zituen armazuriak eramategatik eta txikizioak egitegatik. Ezkerreko alderritako ordezkariek ere parte hartu zuten mobilizazioetan. Ez ordea eskuin muturreko RN Batasun Nazionaleko buruak, haiek ere erreformaren aurka egon arren. Protestek jarraituko dute, hilaren 31an berriro mobilizazio jendetsuak egitea espero dute. Izan ere, Macronek dio, erreformarekin jarraituko duela, errespetuz, elkarrizketarako asmoarekin, baina irmotasunez eta ardura erakutsiz. Gaibrari Hego Euskal Herritik helduta ordea Espainiako gobernuak urtarria amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreformaari. Europa mailan pentsio publikoen sistemak ahultzeko gobernuak hartzen ari diren neurriak adierazgarriak dira. Erretiroa hartzeko neurriak gogortzen ari dira. Pentsioa hartzeko adina igotzen doa. Izan ere, hainbat herrialdeetan pentsio erreformak abian daude eta sistema makaltzeko neurriak hartzen ari dira erakundeak. Eta horiek atzerapausoak ekarriko dituzte pentsiodun zein langileentzat. Gainera, pentsio sistema publikoa ahultzen bada, pentsio pribatuak gero eta indartsuagoak izango dira. Sektore publiko pribatutik eragiten den presioa. Hau da, ahultzen baldin badire pentsio publikoak, gero eta indartsuago izango dire pentsio pribatuen funtsak eta banketxeek edo asegurantzek proposatzen dituzten produktu horiek. Bada Euskal Herrian pentsio erreformak martxan daude dagoeneko. Ipar Euskal Herrian protestek iritzia aldarazten ez badiote gobernuari datorren astean du onartzeko asmoa.
Hegoaldean berriz, Madrilgo gobernuak hitza eman zion Europako Batzordeari 2022 amaitu aurretik onartuko zuela bere proiektua. Epea baina ez da bete. Baina Escrivá ministroak urtarrila amaitu aurretik lotu nahi du pentsioen erreforma. Kotizazioak handitzeko eta haien gehienezko mugak kentzeko ados dira gobernuko bi alderdiak eta sindikatuak, baina ez ordea pentsioa kalkulatzeko kotizazio aldiari buruz. Hain justu 5 urte bete berri ditu borrokan Euskal Herriko pentsioen mugimenduak astelehenean ospatu zuten urteurrena pentsioenak borrokan jarraitzeko indarrez bete zituena. Aiara de Urreta lankide izan zen bertan. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan eulitakoek mezu anonimo bat jaso zuztenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen ehuneko 0,25eko igoeraren aurkako aldarriak Hego Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren ehuneko 0,25 horrekin, ja, laugarren urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Ehuneko iaia 50 1000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera are latzagoa da gainera. Izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioen azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mismo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsioen igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren ehuneko 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! Eta Zartzaroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2021-2024 adineko pertsonekiko euskal estrategia aurkeztu dute gaur goizean. Estrategia 11 proiektu eragiletan oinarritzen da, 5 ardatz sustatzeko, hau da, herritartasun aktiboa, trantsizioa eta bizitza proiektua, autonomia eta hautasuna, arreta eta zaintza eta ikerketa eta berrikuntza. Hala aurkezpenan Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburuak nabarmendu duenez, estrategiak ikuspegi aldaketa bat jasotzen du, sartzeak zer esan nahi duen beste modu batera azaltzen duena. Baikorrak gara. Etorkizuna sortzeko erantzunkizuna geure gain hartu nahi dugu. Etorkizun horretan, Euskadin pertsona ahaldunak, konprometituak, aktiboak eta bizitza proiektu indartsuak bizi daitezen. Adineko pertsonekin zerikusia duten entitate guztiekin lankidetzan dihardu da lan. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere Arabak 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu 10 urtetan.
15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Euskadin 2022ko gazteria indizea 14,2koa da. Hau da, Euskadiko 100 biztanletik 14,2 baino ez dira 15 eta 29 urte bitarteko gazteak. Mende honen hasieran ostera, 2000 urtean, gazteria indizea hori 22,2koa zen. Araban 23ra heltzen zen. Eta orduan Euskadin bizi ziren gazteen kopurua 460.000koa zen. 2022an ostera 310.000koa da. Hau da, 150.000 gazte gutxiago daude gaur egun Euskadin. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Lanarloari helduta berriz langabezia puntu eta erdi jaitsi da Euskal Autonomia Erkidegoan 8,4%. 2022ko azken hiruhilekoan urte beterenago baino 17.100 okupatu gehiago zeuden. Lan merkatuak ongi eutsi dio 2022 urteen hasiari Eustaten arabera. Euskal Autonomia Erkidegoan 2021 amaieran baino 15.000 langabe gutxiago zeuden urte bete geroago eta langabeziak puntu eta erdi egin du behera. 9,9tik 8,4%. Neurri horretan jaitsi da batez besteko langabezia tasa ere, 10,10tik 8,8%. Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburua kontzat jo ditu datuak ziurgabetasun handiko testuinguru batean gertatu direlako. 2022ko 3. hiruhilekotik 4. langabezia puntu erdia handitu izana ikusten ari den ekonomiaren dezelerazio txikiarekin lotu du, baina sasoiaren ondoriare badela gaineratu du. Langatazketan esan dugu protesta egin dute Barakaldon Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzezionarioko langileek, bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Aginaga Komerzial Mercedes-Benz kontzezionarioko langileek ia 3 hilabete daramatzate greba mugagabean enpresako hitzarmena lortzeko negoziazioak blokeatuta daudela salatzeko. Eta hemen eskatzen dien aldarrikapenak, enpresa hitzarmen bat sinatzea soldata igoerakin eta beste gauza batzukin, ze ikusten duguna da enpresak kristonetekin egdeko zala azkenengo urtietan, naiz eta pandemian egon. Enpresak 120 langile baino gehiago ditu 3 lantokietan banatuta, eta erdiak lanuzterekin bat egin du. Produkzioko langile guztiak batu dira eta nekatuta egon arren borrokan jarraitzeko prest daude beharginak, batasunak indarra ematen die. Es una situación que al final va pasando factura, pero bueno, la plantilla seguimos unida. Azken 3 urteetan 4 milioi eurotik gorako irabaziak izan dituela enpresak ohartarazi dute. Hala langileek sortzen duten aberastasunaren banaketa justua bermatu behar dela deritzote grebalariek. Egoera baina bestelakoa da, izan ere joan den urteko martxoan plantillak hitzarmen proposamena egin zion zuzendaritzari. Enpresak ezien kasurik egin eta deitoratu dutenez horregatik erabaki zuten greba bilatzea. Hala baina salatu dutenez ez da ezer aurreratu negoziazioetan enpresaren jarreragatik. Bilera batzuk izan ditugu, baina bilera horiek ez da ezerremon, eta egia da aurreko astean gu proposatuta engendun deialdia astion bilera bat egiteko, orduen eguaztenien bildu ginen barriro be enpresarekin eta euren asesoriekin eta geratu gara barriro astelenien.
Hala enpresa ituna lortu arte grebari eutziko diotela argi dute. Bueno, esan duzu moruen, oso egoera gogorra da, baina badakite irabazi arte greban jarraituko da biela. Osea, gogorra da, baina bestalde, beste zerarik ez dago. Politika arloera saltua amaitua foro sozial iraunkorraren bidea gatazkaren ondorioak konpontzeko bidean aurrerapausoak emateko asmoz sortu zuten duela 10 urte eta hamarkada bat igarota erabaki du bere egitekoa bukatutzat ematea. Iazko ekainetik zabaldua zuen barneko eztabaida prozesu bat eta horren emaitzaren berri ez zien emango dute Durangon egitekoak diren ekitaldi batean. Gure ustez, merezi izan du. Prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan eztabaidatu eta sakondu izanagatik. Euskal Herriko gatazkaren ondorion konponbidea sustatzeko egundoko ekarpena suposatu zuena. Nik uste dut momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urratsa. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Gaur egun biktima guztiak, baita ere torturako biktimak eskubide dute egia, justizia eta reparaziorako. Bestaldetik, Harrera zentroaz gezurrak esate egotzi diote elkarri EAJak eta PSek. Denis Itsasok esan du Jaurlaritzak berak eskatu ziola Madrili Gasteizen zentro bat egiteko, baina hori ukatu du Artolazabalek. Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosiuk eredu txikien alde egin dute. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako Harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Espainiako estatuak erabaki hau alde bakotasunez hartu duela. Ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da. Guztiz, behintzat, Espainiar estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. Eneko Anduezak PSeren idazkari nagusiak salatu duenez, lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de guetización, incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Era berean Denis Itsasok Espainiako gobernuaren EAeko ordezkariak eskatu du hauteskundeekin ez nahastea. Eskatu behar dugula, orain arte konsentsuz abiatu ditugun politikak debate partidistatik eta elektoraletik kanpo ateratzen. Beatriz Artolazabalek berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak iragarri duenez, Espainiako gobernuaren erantzunaren zain daude. Eta arabatek mugitu aurretik gogora ekarrezagun jarraian iragan astean Trebiñun burutu zen txotxirekiera. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebiñu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte.
Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian sagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputza handiko sagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza da, gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen sagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta sagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela sagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Ditugu 3000 sagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu sagardo guztia. Azkenean gu sagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Guretzat azkenean sagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pizka bat ere zabaltzeko sagardotegiko mezua eta sagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, sagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina ondo nik dut. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik, 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Eguneko berriekin bukatzeko aldez, 2 urterako egitarau batekin omenduko dute Eduardo Txillida 2024an beteko dira 100 urte artista jaio zenetik, eta hori ospatzeko ekitaldi handana egingo dute Euskal Herrian eta nazioartean adi. Eta honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzten aldiro 11.eus atarian asteburu ona izan.